Kaixo berriro, gaur antzinako teknika batez baliatuko gara, kopiak koloreztatzeko. Langintza horretarako edozein motatako pinturak erabil daitezke. Guk errazago ikus dadin, errotuladoreak eta koloretako arkatzak erabiliko ditugu. Lanean hasteko koloreztatu nahi dugun zuri beltzeko argazkia aukeratuko dugu. Jatorrizko argazkia aukeratzeko orduan, haren zehaztasuna kontuan hartuko dugu, baita grisen definizioa ere. Guk haueu aukeratu dugu. Koloreztatzeko kopiak lortzeko, argazkiaren fotokopiak egingo ditugu. Koloreztatzeko moduko fotokopiak egiteko, makinaren tonuaren kontrola erditik behera jarriko dugu. Fotokopiak merkeak direnez, bat baino gehiago egingo dugu, behin betiko lanari ekin aurretik, proba batzuk egin ahal izateko. Lehenengo, eremu bakoitzean erabiliko dugun kolorea aukeratu behar dugu. Horretarako, proba batzuk egingo ditugu hainbat kolorerekin. Kolore bereko geruza bat baino gehiago, bata bestearen gainean jarrita zer nolako kolorea lortzen den ere frogatu beharko dugu. Kolore ezberdinak bata bestearen gainean jarrizkero nolako erantzuna lortzen dugun ere jakin behar dugu. Baita kolore bakoitzak zenbateko gardentasuna ematen digun ere. proba guztiak egin eta gero, erabakiak hartuko ditugu eta kolorestatzen hasiko gara fotokopia garbi baten gainean. Koloretako arkatzeekin, errotulagailuekin bezala arituko gara. Lehenengo, eremu bakoitzean erabiliko dugun kolorea aukeratu behar dugu. Horretarako, aproba batzuk egingo ditugu kolore ezberdinekin. Kolore bereko geruza bat baino gehiago, bata bestearen gainean jarrita zer nolako kolorea lortzen den ere frogatu beharko dugu. Kolore ezberdinak bata bestearen gainean jarrizkero nolako erantzuna lortzen dugun ere jakin behar dugu baita kolore bakoitzak zenbateko gardentasuna ematen digun ere. Aproba guztiak egin eta gero, erabakiak hartuko ditugu eta koloreztatzen hasiko gara fotokopia garbi baten gainean. Ez da emeretzigarren mendeko argazkilari eta margolariek egiten zutena, baina argazkiari erantzitako sorkuntzalan oro, gure ideien adierazgarri izan daitekeela ulertzeko balioko digu. Irudiaren mintzaira etengabe garatzen ari da, eta denok izan gaitezke garapen horretan partaide, ezaztu. Urren guarte, aio.